Euskal Herriak aldaketa behar du. Aldaketa politiko eta soziala. Horrek egungo esparru juridiko politiko antidemokratikoa gainditu eta marko demokratiko bat eraikitzea eskatzen du. Independentziari ateak zabalduko dizkiona eta neoliberalismoaren alternatiba izango den eredu sozial eta ekonomikoa eraikitzea albideratuko duena. Aitzitik, batzuek aldaketa galaraztearekin tematuta daude. PSOEk eta EAJak euskal jendartean gailenduriko aldaketa nahiaren aurrean, egungo esparruan erreforma hutsa, gauzak bere horretan mantenduko dituen aldaketari gabeko aldaketa egin nahi dute. Eta horretarako, batzuk zuzenean eta besteak zeharka, Ezker Abertzalearen aurkako legez kanporatzea eta ideien jazarpena baliatu dute beste behin ere. Ez dute Ezker Abertzaleak hauteskunde hauetan parte hartzerik nahi. Jakin, badakitelako, berau aldaketaren motorra dela. Gasteizko legebiltzarra aldaketarik ezaren eta beren interes alderdikoien zerbitzura egongo den tresna izan dadin nahi dute. Hori dela eta, hauteskunde hauetan jokoan dagoena ez da nork aginduko duen ajuria enean. Azken batean, batzuek eta besteek plater estatutarioa bera eskaintzen digutelako. Jokoan dagoena da benetako aldaketa politiko eta soziala aintzinatzen dugun. Eta horretarako Ezker Abertzalea da aukera bakarra. Horregatik, dei egiten diogu abertzale, demokrata eta aurrerakoi orori martxoan batean Ezker Abertzaleari urrezko bozka eman diezaion. Urrezko bozka, irtenbide demokratikoari ateak itxiz, konfrontazioa eta sufrimendua elikatzen duen errepresio eta apartheid politiko eta instituzionalari erantzuteko. Urrezko bozka, PSOEk eta PNVek egin nahi duten iruzur politiko berria ezinduko duen herri harresia altxatzeko. Urrezko bozka, Euskal Herriaren aitortza eta herritarren erabakiaren errespetua oinarri, bake eta demokrazia eskenatoki bat finkatuko duen prozesu demokratiko bat bultzatzeko. Urrezko bozka, demokrazia zero egoera honetatik, demokrazia egoera batera pasatzeko, non Euskal Herriko gizon emakumeok geure etorkizuna libreki erabaki ahal izango dugun. Urrezko bozka, Euskal Herria aintzinatzeko. Aldaketak zure beharra du, zure bozak albideratuko du, zure boza etorkizuna da, zure boza konponbidea da, bozkatu urrezko botoa.